Azkoitiko Aste Santun historia papeletan galtzen da. 1520 urtetik beti azaltzen da olako zeremoni berezi bat gure eliz barru honetan. Hori da, Jesusen jetxiera, gurutzetik jetxiera. Haren ingurun hasi ziren prozesio hauen lana eta prozesio honen sorrera. Lehen monumentua jartzen zen ostegun santu egunean. Eta ostiral santu egunean, Jesus gurutzatuta jeisten zen. Sepulkrora sartu eta lehengo prozesioa pauso honetzekin hasi zen. Jesus bere hilobira. Azkoitiko prozesioa aberasten. 18. gizaldia gaude. 1708 urtea. Azkoitira Madrildik Ama Doloretako hau ekarri zen. Ordutik bi pauso. Ama Doloretakoa eta sepulkroa. Bazan Azkoitin 1711 urtean apaiz bitxi bat. Don Lorenzo de Gorriaran zuen bere izena. Eta egun baten Donostira joan zan. Eta han Felipe Arizmendin tailerrean imagen hau ikusi zuen. Ziro txundituta gelditu zen. Eta hala utzi zuen bere testamentuan. Azkoitiko prozesioan ertzen dedila Jesus batzako hau. Ordutik hemen dugu. Jesus con la cruz a cuestas ertetzen du papeletan. Hau da laugarren imagena 18. gizaldin ertentzen zuena. Jesus Nazarenoa. Honekin 1900 eta 24 urte arte Azkoitiko prozesioan historia betetzen da. Sepulkroa, Ama Doloretakoa, Jesus batzakoa eta Nazarenoa. 19. gizaldian gure prozesioak ere asko aberastu ziren. Esan behar da baita ere, garaiantan 1840 urtean Azkoitiko parrokiak erosi zuela monumento ikaragarri bat Iruñako Dominikarren komentoan. Baita ere garai hortan gure Azkoitiko armatoak sortzen dira. Armato erdiaroko armato itxurakoak. Eta aiaugea 1900 eta 24 urtea. Orain dela justu 70 urte. Hemen dugu Azkoitin Don Jose Otaño. Don Jose Otañok Azkoitiko prozesioak aberastu nahi izanik, olako erosketa batzuk egin zituen. Elgoibarren San Frantziskoko konbentua bota berri izan. Eta han irudi batzu zauden. Hala ekarri zituen Azkoitira, hemen daukagun hau, Magdalena, baita ere Jesus Nazareno hau bere amarekin aurkitzen da momentuan, hau ere Elgoibartik ekarritakoa da. Ama Birjina berriz Barcelonan Salesiarrun etxean egindakoa. Hau Bastarrik aldeko biztanleek antolatu zeben. Irudi zoragarri hau ere Elgoibartik etorri zan. Kristo 17. gizaldikoa Alzolatarren kapilan zauen. Ama Doloretakoa. Zuloaga beak parte hartu zuen irudi hau egiten, o konposaketa egiten. Baina bada anedota bat ere. Zuloaga Kristo hau ikusi zunin, beak nahi omentzun izen bere etxeko museora ematea. Azkoitiarrako gorre intzioten, Larrebaltarran noski, eta hemen dugu gaur, irudi zoragarri hau. Hor dugu Pilatos eta Jesus.
1923 urtean Luis Kerejetak hasi zan egiten. 18 urte zituen. Hurrengo urtean lehenengo aldiz prozesioan hartzen zuen. Bere egilea bere atzetik. Lehenengo aldiz eta azkeneko aldiz. Hurrengo urtean hil baizan Luis Kerejeta. Esan dugun bezala, 1924 urtean, kale bakutzak bere irudia zauken. Hemen daukagu erdikalekoak egindakoa. Hau da, Veronika, Julio Beobiden zintzelatik erten da eta Zuloagak pintatuta. Orduan, 2000 pesta kostazan irudi edarrau. Oain, Baionako museoan egon da 2 hilabetez. 1924 urteko ikonografia hau konpleta ez, dauzkagu Oloteko tailerretan sortutako irudiak. Hau da, Juan Evangelista, Guardi kalekoan patroia edo kale antako santua, eta San Martingo Kalbarioa. Biak Oloteko etxean egindakoak. Irudi eder hau ere, taia ez izan arren, bere proportzioak eta edertasunak ikeragarrizko meritua ematen dio. Azkoitiko plaza eta Bastarekalde bitarteko kalekoa dugu. Jesus atado a la columna. Ecce homo. Hemen dugu azkoitiar batek egindako irudi zoragarria. Miguel Oñederrak 1956 urtean egin zuen. Hori da, azkeneko irudia dugu hau. Modernona, meritu ikeragarria duna, lehenengo aldiz herriko bomberoak eta zuten prozesioan. Orain berriz ere hemen dugu gure artean. Hau da bai, Azkoitiko Aste Santun espiritu zati handi bat. Azkoitiko pausuen ikonografia. Benetan aberatsa, sentikorra eta benetan geurea.